Alternatiben herria gure bizitzak mehatxupean jarri dituen sistemaren aurrean ditugun alternatibak erakusteko eguna izango da. 5 auzo tematikotan, hainbeste hitzaldi, tailer, mahai inguru, azoka edota antzerki egongo dira. Demokrazia, parte hartzea eta burujabetza. Erabakitzeko eskubidea, herrien arteko elkartasuna, prozesua. Gure gaia. Energia zubirautza, klima aldaketak, hondakinak, kontsumoa, elikadura burujabetza. Auzo ekonomia. Finantzak, txanpona, enplegua, aberastasunaren banaketa, ekonomia sozial eraldatzailea. Arragoa. Euskara, hezkuntza eta euskal kultura. Euskaraz bizi nahi dugu. Bizitza anitzak eta duinak. Horixe da gure auzoa eta urriaren 24an auzo honek eskainiko duena aurkeztera gatoz. Baina... Nortzu gara gu? Gizarteak, kapitalismoak, heteropatriarkatuak, finean, sistemak gehien baztertzen gaituen pertsonak eta kolektiboak gara gu. Eta egun honetan, gure bizitzak bizitzeko alternatibak baditugula erakutsiko dugu. Eta zer eskainiko dugu? Goizean zehar gogoeta eta eztabaidarako 4 gune egongo dira. Post-op kolektiboarekin, gorputz disidenteak ere desiragarriak direla ikasiko dugu. Harreman eredu normatiboak desafiatzen dituzten bizipenak ezagutuko ditugu. Zahartza oroaren kudeaketaren alternatibak aztertuko ditugu. Kartzelara sartu, zorrotza aztertu eta bertatik pasa birenekin hitz egingo dugu. Goizean zehar, aldi berean, San Nikolaz plazan, etxeko txikiek, herri propioa fizikoki eraikitzeko aukera izango dute. Funtzionalki anitzak izan arren guztiok ditugu gaitasunak dantzarako edo arterako, eta hartaka kultura elkarteak erakutsiko digu. Arratsaldean berriz, San Nikolaz plazan, tirante konpeainarekin indarkeria matxista salatuko dugu. Biruta, abeslari transfeminista maitasun erromantikoa suntsitzera dator. Kankaneok bere klaun ikuskizunarekin dena hankaz gora jarriko du. Uroloagok abestiaren bidez eta humorez kritika soziala egingo du. Alternatiba dituen herria biziri dago! Zatoz gurekin!